eta diru sarrerak bermatzeko euskal sistemaren legea. Eta gutun sozialak salatu duenez, lege berriak ez dakar britasunik pobreziaren aurkako borrokan. Era berean politika publikoen norabidea aldatzea eskatzen du egoera errotik heltzeko eta bizi baldintza duinen alde egiteko. Euskal Herriko eskubide sozialen aldeko gutunaren hautetan esan nahi dugu, gure aldarrikapena dela, lege honekin ez dela pobrezia bukatuko eta teorian ekarriko dituen onurak ez direla hain DBZ kobratzen duten pertsonestan ez dela hain onuragarria izango. Eguneko titularrak aipatuta, gaurko gai nagusiari helduko diogu. Clara Ponsati, Kataluniako Gobernuko Hezkuntza Kontseilari ohia, atzo itzuli zen Bartzelonara atzerrian 5 urte eman ondoren. Hori bai, epailearen aurrean agertu behar izan zuen, desobedentzia leporatuta. Epaileak aske utzi zuen arren, apirilaren 24erako deitu dute deklaratzera. Un segon. Hauríem de caminar una mica més. Si us tan amable... Sí, soc conscient. Vostè sap que jo tinc un mandat. Sí, però també tenim una ordre d'atenció. Sap que aquesta detenció és il·legal. La meva bossa, puta Espanya! Detenció il·legal! No he vingut a fer cap pacte amb l'Estat, sinó a denunciar la vulneració sistemàtica dels nostres drets, la passivitat de les institucions catalanes. Pasaiako Sarraskiko poliziak identifikatzeko saio bat egin zuten atzo Donostiako epaitegietan, baina lekuko bakarrak, Joseba Merinok, ezin izan zuen 100% inor identifikatu. Udan Arbeo. Komando autonometako laukideen hilketekin zerikusia izan duten poliziak identifikatzeko saio egin zuten atzo Donostiako epaitegietan. Bertan 3 polizia egon ziren, baina Joseba Merinok Pasaiako Sarraskitik bizirik irten zen. Lekuko bakarrak ezin izan zuen inor ere identifikatu 100%. Orain 2 polizia geratzen dira etortzeko eta gainera poliziak jakinarazi duenez identifikazio zenbakiekin arazoak egon dira eta polizia bat hilik dago. Aintzat hartu behar dugu Joseba Merinok lekuko bakarrak 7 polizia ezagutu zituela aurrez eginiko material grafikoan, momentuz baina 3 polizia identifikazio saio egin dituzte, emaitzari jaso ez dutenak, eta orain 2 identifikazio saio geratzen dira. Gaur ez da inor identifikatu ahal izan, gaur bakarrik 3 polizi etorri dira, beste 2 polizi dintzat falta dire etortzeko. Entonces, como no hay identificación al 100%, se puede señalar a nadie. Estatu violentziaren kaso garbi-garbila da, estatu terrorismoaren ezaugarriak dauzkana, zema bala behar die persona bat hiltzeko, ze krudelkeri zentzan da. Eta xirrikito bat irikita daun bitartin, aleginduko gea, gure zenideakin intzuten pasakeriare, impunitatean ez lagatzeko. Eusko Jaurlaritza nork erabakitzen du famili batzuei txostena eman eskubidea takatela txostena jasotzeko eta beste batzuk ez. Hauek dira biktima guztiak berdin tratatzen dituztenak.
Eraldaketa produktibo justu bat martxan jartzeko EH Bilduk industria politika eraginkorrerako izeneko proposamena aurkeztu du. Urtebeteko hausnarketa prozesuaren emaitza da txostena eta azterlanaren arabera industria pisua galtzen ari da. Hori dela eta politika publikoen eta pribatuen norabide aldatzea defendatu du koalizio abertzaleak. Eraldaketa produktibo justu bat martxan jartzeko Euskal Herriko industria berpizteko EH Bilduk badu plan bat. Industria politika eraginkorrerako proposamena aurkeztu du koalizio abertzaleak. Urtebeteko hausnarketa prozesuren emaitza da txostena eta azterlanaren arabera industria pisua galtzen ari da eta hori dela eta politika publikoen eta pribatuen norabidea aldatzea defendatu du EH Bilduk. Sektoreak bizi duen krisiari erantzutea helburu hartuta proposamenak aurkeztu ditu koalizioak. Izan ere, industriarako politika ekintzailea diseinatu du eta haren oinarri batzuk zehaztu ditu. Alderdiak kritikatu duenez egun enpresak ez daude errotutan eta sektore estrategikoetan trakzio enpresak galtzen ari dira. Eta horregatik neurri eraginkorrak martxan jarri behar direla deritzo. Besteak beste, erakunde publikoen baldintzapeneko bultzada ekonomikoa, langileak erabaki gunetan zerratuko dituen kudeaketa eredua eta enpresen deserrotzea oztopatzeko neurriak. Langileen estatutu propioa definitzearen alde egin du EH Bilduk, egungo enpresaburu elkarten diskurtso hegemonikoa kritikatzen du. Eta enpresa euskal eredu bat proposatzen du langileen parte hartze handiagorekin, eta ingurune lehiakor bat eta presio fiskal txikia lotzen ez dituena. Azken batean, EH Bilduk lan harremanetarako euskal esparrua sortzea nahi du. Erakundeek eta gizarte eragileek euskal eskalan langileen estatutua definitu ahal izateko langileen oinarrizko lan eskubideak finkatuta. Oraindik zehazteko dago noiz amaituko dituzten Ipar Euskal Herria eta hegoaldea batuko dituen abiadura handiko trenaren obrak. Bien bitartean Gipuzkoan aurrerantz doazela ikus daiteke. Izan ere, garraio sailak iragarri du urtebete barru amaituko duela Hernani eta Astigarraga arteko tartea, udane. Jaurlaritzak iragarri du Donostiako abiadura handiko trenaren sarbidea urtebete berru amaituko dutela, alegia Hernani eta Astigarraga tartea datorren urteko udaberrian amaituko dutela. 2,4 kilometroko luzera izango du tarte horrek eta 94 milioi euro gastatuko dituzte horretan. Hain justu Hernani Astigarraga da Espainiako gobernua Jaurlaritzarekin eta Adifekin batera 2006an sinatutako lehen kudeaketa agindua osatzen duten 18 artean azken aurreko fasea edota tartea, eta Astigarraga Lezo tartea berriz informazio azterlanerako fasean dago une honetan. Entzun dezagun Iñaki Arriola sailburua, garraio sailburua. Espainiako abiadura handiko trenaren lehen zubibide tiranteduna du. 30 metroko altuera duten 3 mastaditsu eta Urumea ibaia 2 aldiz zeharkatzen du, forma berezi bat sortuz. Aste batzu barru, bide zubiko lanak amaitu ondoren, abiadura handiko trenaren zati honen azkenengo faseari ekingo diogu eta hurrengo urteko udaberrian bukatzea espero dugu. Arartekoak nabarmendu du pandemia ondoren zenbait administraziok ez dutela elkarlana zaindu. EAEko Arartekoko Manuel Lezertuak 2022ko txostena aurkeztu du. 2022an jaso zituen kesu eta eskakizunei buruzko txostenak nabarmendu du zenbait erakundek ez dietela erantzuten Arartekoaren informazio eskaerei. Bestalde, Osakidetzari lotutako kesak 220 ugaritu dira 2020 urtearekin alderatuta. Arartekoaren bulegoan 12.704 ekinbide tramitatu zituzteniaz, 7.504 kesa eta kontsulta izan ziren, eta erakundeak ofizioz 21 jardunbide abiatu zituen. Era berean 2.328 espediente ebatzi zituen eta 1.345 ebazpen eman. Kesak tramitatzeko batez besteko epea 66 egun izan zen. Osakidetzari dagokionez idatzizko 307 kesa aurkeztu ziren. Izan ere, kesak gehien ugaritu diren arloa izan zen. Arartekoak tramitatutako guztien 12,11. Lezertuak adierazi duenez 2020 urtearekin alderatuta, Osakidetzarekin lotutako kesek 220 egin dute gora. Hala ere, azpimarratu du, pandemia aurretik ere osasun arretaren egoera kaskarra zela. Gizarte bazterkeriaren aurkako bitartekoekin lotutako kesek berriz behera egin dute.
2021 baino 50 gutxiago tramitatu ziren. Lanbideren funtzionamendu txarrarekin zerikusia izan zuten 10 espedientetik 9. Haur eta nerabeen bulegoaren kasuan 571 espediente tramitatu ziren. Arartekoan aurkeztutako kasu guztien 20% dira. Aurkeztutako 10 erreklamaziotik 4 hezkuntzarekin lotutako arazoak ziren, eta 21% bizi baldintza materialekin. Lezertuak azpimarratu du pandemiak eragindako etenaldiak geroztik zenbait administraziok ez dutela elkarlana zaindu. Que era recordar a las administraciones que es un delito no cooperar con el Ararteko. Azkenik hizkuntza eskubidei dagokienez, 2022an 7 keza aurkeztu ziren. Administrazioekiko harremanetan herritarren hizkuntza eskubideak errespetatu ez zirelako. Iaz euskararen eta gaztelaniaren koofizialtasunetik eratorritako eskubidei buruzko kezak nagusitu ziren. Oihartzunen bestalde elkarrekin amestu, gozatu eta lan egiteko espazio berria dute, landetxe. Zer topatu dezakegu bertan, Udane? 7 urteko proiektuaren ostean heldu da landetxe eraikina Oihartzungo herritarrei ateak irekitzeko ordua. Hasiera batean bildu ziren Oihartzunek zein behar dituzten identifikatzeko eta bertan 4 lehentasun identifikatu zituzten. Kulturareto berria, zahartze aktiboa sustatzeko jubilatuen egoitza berria, euskara indartu eta eragileak batuko dituen espazioa eta zaintza erdigunean jartzeko azpiegitura egokiak. Esan bezala 4 lehentasun horiekin, 4 oinarri eta zutabe horiekin osatu dute edota sortu dute landetxe instalazioa. Ikus dezagun. Oihartzunek etxe berria altxatu du. Oihartzuarrek elkarrekin amestu, gozatu eta lan egiteko espazio berria. Landetxe. 7 urteko proiektuaren ostean heldu da ateak herritarrei irekitzeko ordua. Oihartzunek zituen behar estrategikoak aztertu eta 4 lehentasun identifikatu zituzten. Kulturaretoaren beharra, zahartze aktiboa sustatzeko jubilatuentzako egoitza berria, euskara indartu eta eragile guztiak elkartuko dituen espazioa eta gizarte zerbitzuak eta zaintza erdigunan jartzeko azpiegitura egokiak. 4 lehentasun horiek izan dira landetxe sortzeko oinarria, eraikinaren 4 zutabeak, ongizatea, kultura, euskara eta adinekoak. 4 zutabe, 4 ardatz, 4 oinarri. Landetxen batuko dira aurrerantzean euskalgintza, herriko jubilatua, kulturgileak eta kulturzaleak. Horrela landetxeri esker libre geratu da Ferminen etxea eta bertan kokatuko dute udaleko ongizate saia, herriko plazan, erdigunean. Obra eta eraikina bera baino garrantzitsuagoa izan da udalarentzat proiektu osoa herritarrekin elkarlanean definitzea. Horretarako arlo-zarlo martxan jarritako parte hartze prozesuak emankorrak eta aberatsak izan direla adierazi du udalak. Aurrerantzean ere elkarrekin lanean jarraitzeko deia egin diete herritarrei. Herritarrak direlako Oihartzun mugitzen duen indarra. Oihartzunek orain aterpe berria du. Indarrak batu, elkarlanen proiektu berriak sortu eta herri hobe bat egiteko tresna berria. Udan gozatu Gasteizko udalak atoratutako opor programan izena emateko epea zabalik dago. Guztira, udalak 2324 plaza eskainiko ditu 4 eta 18 urte bitarteko haur eta gazteentzat. Aurkeztutako ekintzak ekainaren 26tik uztailaren 28 arte bitarte egongo dira eta programan izena emateko epea martxoaren 29tik apirilaren 21 arte bitarte egongo da zabalik. Zozketa aldiz maiatzaren 9an izango da eta plazak publikoki argitaratuko dira hilaren 9tik 16 bitarte.
Basque Culinary Centerrek ardoaren prestakuntza eta ikerketarako zentroa irekiko du Araban. Eusko Jaurlaritzak eta Aldundiak lagundutako proiektuaren egoitza nagusia Gasteizen izango da eta beste bat Arabako Errioxan kokatuko da. Ikasgelak, laborategiak eta ekitaldietarako guneak bilduko dituzten egoitzak izango dira. Nazioarte mailan erreferentziazko eta eszelentziazko zentro berri bat sortzen dugu momentu honetan. Oraindik lan asko daukagu egiteko. 2023an hemen aipatu ditudan gauza guztiak zehazten joan behar gera. 2024an nahi dugu jarduera batzuk egiten hasi eta gure helburua da 2025an eraikin berrietan baina martxan ipintzea. Lazarraga Kultur Elkarteak Izaskun Arrue kulturgunearen kudeaketaz arduratuko da. Tokiko gobernu batzarrak erabaki hau berretsi du eta elkartearekin hitzarmen bat sinatu du. Hortaz, Izaskun Arrue kulturgunearen ate irekiera geroz eta gertuago dago. Lazarraga Elkarteak euskararen aldeko zabalkundea sustapena, sorkuntza eta isialdea sustatzen duen elkarte bat da eta proiektuaren garapena 2026ko abenduaren 31 arte izango da. Abian da Gutun Zuria letren nazioarteko jaialdia. 15. edizioa du arte jaialdiak eta apirilaren 1 arte luzatuko da. Hitzaldi musikatuak, eztabaidak, elkarrizketak idazleekin, tailer artistikoak eta abar egongo dira. Idatzi, editatu, irakurri kontzeptuei helduta ospatuko da Gutun Zuria. Gutun Zuria abian da letren nazioarteko jaialdia. Gutun Zuria Bilbo letren nazioarteko jaialdiaren edizio berria hasiko da 15. eta apirilaren 1 arte idatzi, editatu, irakurri izenburupean elkarrekin hausnartzera gonbidatzen gaituena. Martxoaren 28 eta apirilaren 1 bitartean ospatuko da eta antolaketa luze baten ondoren postasunez hasiera eman diote antolatzaileek. Gaur egun berezia da, oso pozik gaude Gutun Zuria 2023 astearekin batera. Prestakuntza prozesu guztiaren ondoren jaialdi baten lehen egunak ilusioz beteta egoten dira. Gutun Zuriaren 15. edizioak hitzaldi musikatuak, eztabaidak, elkarrizketak idazlekin, tailer artistikoak, topaketak eskola publikoarekin eta argitaletzen aurkezpenak biltzen ditu. Azkenean jasotzen ditu gaur egun mundu goraiki hontan idazleak literaturarekin lotuta, baina ez bakarrik literatura, baizik eta zabalago letrekin zerikusia duten idazle, artista, musikari eta alik eta zabalenean bai nazioartekoak, bai Euskal Herrikoak biltzen ditu eta jarduera zabala eskaintzen du, nagusiki elkarrizketak izaten dira, hemen alondegian auditorioan egiten direnak, baina hortik kanpo ere bestelako jarduera asko egiten dira lotuta gai hauekin. Idatzi, editatu, irakurri lelopean ospatuko da aurtengo Gutun Zuria jaialdia. Urte hauetan guztietan izena lortzen hasi da jaialdia eta guk adibidez nabaritzen dugu asesoren taldean eta kontaktatzen dugunean nazioarteko idazleekin eta gehienetan askok ezagutzen dute
erreferentzia honak dituzte, bereien beste lagun batzuk edo etorri izan direlako beste urte batzuetan, edo ikusi izan dutelako programazioetan, eta beraz horrek erraztu ere egiten du etorkizunari begira jendea Bilbora etor dadin, ez? Orduan, egia esan, geroz eta referentzia handiagoa duen jaialdia da, bai estatu mailan eta estatu mailatik kanpo ere nazioartean, eta, nik uste, indar honen bidez ere, aukera polita dela, bai Bilbo ezagutzera emateko kanpoan, eta alderantziz ez, kanpoan egiten diren gauzak Bilbora ekartzeko. Jaialdia gainera funtsezkoa da Euskal Sorkuntza eta Sortzaile nazioartekotzean. Urteak dira Azkuna Zentroarekin elkarlanean ari garela, Euskal Sorkuntza eta Euskal Sortzaile nazioartekotzean, eta ja bigarren urtea dugu Gutun Zurian ere elkarrekin lanean ari garela. Eta bikaina da, egia esan bikaina da Azkuna Zentroarekin lankidetza hau, eta bikaina da baita ere Gutun Zurian egon ahal izatea, guretzako mundu mailako erreferentziazkoak diren literatura jaialdi eta kultur zentroekin harremantzen gaituzuelako, edo zuen bitartez harremantzen garelako hain erreferentziazkoak eta hain importanteak diren nazioarteko eskenatoki horiekin. Idatzi, editatu eta irakurri. Kontzeptu horiek uztartuz egitarago oparoa antolatu dute. Horren barruan izango dira alde batetik elkarrizketak, idazleekin, musikariekin, esate baterako euskal literaturari dagokionez, larun batean Eide Rodríguez eta Katixa Igerri izango ditu gurekin elkarrekin hizketan, gaur Angel Ertxundi eta Danko Batxik egongo dira hizketan, eta gero bestelako batzuk ere izango dira, nazioartekoak eta hemengoak esan bezala. Hortik kanpo ere badia beste jarduera batzuk, beste publiko batzui, gazteagoi goizetan, eskoleta bideratutako jarduerak ere badaude, tailerrak ere egongo dira. Orduan, nolabait programa zabala da, eta nik gonbidatzen dut interesatu dagoenari webgunean eta programazioetan eta begiratzeko, ze hor ikusiko duzue, oso programa zabala izango duzuela. Gutun Zurian hitzak libruetako orrialde mugak gainditzen du, eta beste disiplina artistiko guztiekin hitz egiten du. Helburua da ahalik eta publiko zabalenari zabaltzea, ez? Askotan letren mundu hau ikusi izan dugu oso modu publiko oso jakin batzentzako ematen du izan daitekeela, oso publiko jasoarentzat, printzipioz, baina jaialdia saiatzen da hortik harago joaten, ez? Eta orduan esate baterako goizetan esfortzu berez egiten da gazteekin literatura eta letrak gaur egun islatzen diren bestelako formatuekin ere lantzen, audiovisualekin ikusentzunezkoekin zerikusia dutenak esate baterako. Orduan, ahalik eta modu zabalenean prestatzen dugu programazioa, publikoa ere ahalik eta zabalena izan dadin. Askotan erlazionatzen dugu literatura oso gauza astunekin eta baina, nik uste jaialdi honek erakusten duela hortik harago ere letrak bestelako modu batean hartu daitezkela, ez? Literatura garaikidearen erreferenteak eta egungo narratibaren ahots berriak biltzen dira hitzaren inguruko topagunean, fikzioaren, poesiaren, saiakeraren eta nobelaren bidez. Eta eguneko elkarrizketari tartea zabalduko diogu orain. Gaurkoan Ion Telleria Naiz Irratiko kazetariarekin bat egin dugu. Amabiterriak pasata dela iritsi da eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unean, eta horretarako gaur dugu hemen gurekin Ion Telleria Naiz Irratiko koordinazio taldeko laguna. Ondo etorri? Kaixo, eguerdian.
Eguerdion, eta gaurkoan izango dugu Hizpide Naiz Irratiak eta Media Baskek elkarlanean ondu duzuen proiektu bat, sakonduko dugu orain horretan, izan ere Media Baskeko lagunak ezin izan ditugu gaur gurera ekarri, hala ere izango dugu Goizeder Taberna Media Baskeko erreaktore buruaren kolaborazioa elkarrizketa honetan, beraz, joango gara berari ere hitza ematen, beraz, hasteko konta iguzu, zein den horixe, proiektu periodistikoa bera? Bueno, kontu izan da, azken urtetan ikusi dugula migrazio mugimenduetan Euskal Herriari ere bertatik bertara ikusteko egoera sortu dela, egoera larria, bereziki, eta Lapurdita Gipuzkoa arteko mugan azken urtetan 2018 ingurutik edo sortu den egoera horrek, uste genuen berezizuela, beste auspolutzeagoko lanketa bat, eta hori da, Media Basketan Naiz Irratiaren artean, landu duguna, patxada gisa horrekin, gure egunerokoti pixka bat atera, begirada altxa, eta egoera hori, sakonago edo aztertzeko ideia da, bideak proiektu horren baitan edo antolatu duguna. Bai ez, izan ere Euskal Herria pasabide eta herrera herria ere bada, eta zergaitik aukeratu duzue gai hori? Migrazio mugimenduak azken urteetan, Europatik begiratuta, auzolotxa pixka bat ematen digun gai bat da, ez, batzutan agian halakoa da ematen digun lotxa begiratu ere, egin nahi ez duguna izaten. Eta migrarien euren zoritxarrerako, noski, Euskal Herria ere, euren bide horretan oztopo garrantzitsu bat bihurtu da. Gurean mugak gainera badu nik uste, esangura bikoitz bat edo, ez, bat noski eurentzat ez, estatuen arteko muga bada, eta horrek azkenan eurek bizio baten bila edo bizitza bat izateanen bide horretan gainditu beharreko oztopo bat, eta gurean bikoizki da mingarria, gainera gure herria ere erditik zatitzen duen muga bat delako ez, orduan uste genuen horrek eskatzen zuela, begirada hori, eta horri begiratu nahi izan dugu, eta arrazoi nagusia zen batetik migrarien euren bizipen horiek kontatzea, azkenean askotan albiste bat ez izimuru bat izan alda hila migratzaile bat bidasoan eta zein zen, eta nondi zetorren da zergatik zetorren. Eta izena bizena jartzen dizkiogunean eta ezagutzen dugunean bere bizipena nire uste asko aldatzen dela. Orduan ikusten dugulako pertsona bat ito da gure ibai baten, estadu batek hartu duen erabaki baten ondorioz eta ekidintziteken eta gure eskure badago ekiditea. Eta horri nola eman diozue forma, ezta? Edo zein modutan eraman duzue aipatzen zabiltzan hau, hori ez, kazeta formatu batera? Bai, egin duguna terrenoko lan handia, hori izan da lan gehiena eraman diguna, horretarako azkenean egin duguna da bi erredakziak, Media Basken eta Irratiarena, elkarlanean jarri, normalean gai izango ez ginateken lanketa berezidat egiteko ez, eta orduan izan da asteluzutako lana terrenoan bertan, jende askorekin hitz egiten, hor Ximun Larre eta Egoibelategui lankideak aritu dira bereziki terrenoko lan horretan, eta azkenean terrenoko lan hori gero, plazaratu da, Irratiaren kasuan nagusiki podcast saio batean, eta Media Basken kasuan reportaje serie batean, eta azkenean martxo guztia hartu dugu, pixkanaka, lanketa periodistiko horren emaitza erakusteko. Bai, ez izan ere orain gabiltza ikusten ezan duzunaren emaitza bera, eta Goizederrek azalduko digu jarraian nola moldatu zareten elkarlan horretan. Beraz, 4 hilabeteko lana da, hasi ginen urrian, gutxi gora bera, eta pasa genituen, beraz, urtarrila arte 4 hilabete, informazioak jasotzen, elkarrizketak egiten, hortarako bildu ginen 4 kazetari, eta batez ere 3 ibili dira informazioa jasotzen, beraz, inoiz ukaten ez dugun, normalan ukaten ez dugun denbora baliatu dugu osoki, eta gehiago izan bagenu oraindik lan sakonagoa egingo genuken, zeren ohartzen gira, gai horrek badituela ari asko, eta badela gogoetarako eta ikerketarako gaia, eta jadanik oso pozik gira martxan jarri izana elkarlan hori, ibilmolde hori, esperientzia bat izan da bestelako gai batzuekin eta gertakariekin bide hori jorratzeko. Ez, gainera modu honetan ere Euskal Herri mailako prentsa talde baten indarra erakusteko, ez, ahalmena ez zabaldu duzue?
Bai, guretzako gainera garrantzitsua zen hontan, ez, genuen eta hori ere izan da, arrazoia modu honetan egitekoa, genuen aukera mugaren bi aldetatik begira da luzatzeko, eta azkenean gure edabidearen izateko arrazoi horri ere heltzeko, ez, azkenean Euskal Herri osoari hitz egiteko, ikuspegi nazional horretatik egiteko, eta horretarako, Urruñako redakzioa elkarbanatzen dugu, Mediaskekin, naiz gara kazeta eta irratiak berak ere bai, eta azkenean, ematen zigun aukera hori, begirada bikoitz horretatik, mugara begiratzeko azkenean mugak zatitu egiten du, elkargune ere bada, errealitate ezberdinena, eta guk horri begiratu nahi genion. Ez orain mugak aipatu dituzula, ez? Iparra Euskal Herria eta Euskal Herria matzen dituzten muga horietan arreta jarrita besteak beste maingurua egin zenuten ere hilabete honetako 23. egunean oker ez banabil, zein da egoera? Mainguru horretan plantatu gena zen, galdetzen genien gonbidatoi pasabide seguru baten beharra ote zegoen. Azken batean, hemen sortu dena da Euskal Herrian barne muga bat, Europak berez legez modu orokorrean edo kanpo muga zorrotzak ditu, egoera tamalgarria, bizi da kanpo muga horietan, eta mainguru horretan aipatzen zuen, gonbidatu guren batek, azkenean Irun eta Hendai arteko hori ere kanpo muga bat bihurtu dutela, Frantziak kasu honetan, Frantziako estatuak kasu horretan, eta azkenean lehenbizi mugaren pasabide horren arazoa da, bere bidean doanari oztopoa suposatzen diena, eta gero hortik Parisek 2015-etik ezarri duen salbuespen legedi baten ondorioz, aitzakia ezberdinekin, batzutan terrorismo izan da, bestatzutan pandemiaren egoera, sehilero Schengenen baitan irekita beharko luketen muga horietan salbuespen bat ezartzen du. Salbuespen horren ondorioz kontrolak areagotzen ditu, Irun eta Hendai artean oinezkoen muga ere itxita, Larraineko muga ere itxita, badira hainbat pasabide itxita, eta irekita direnetan kontrol zorrotzak. Kontrol horiek 20 kilometroko zabalera baten edo eman ditzake, eta tarte horretan inolako prozedurarik gabe, papele zero bat arautu ez da hon jendea, kanporatu aldute eta kanporatzen ari dira orduan hor sortzen da, tarte bat oso eskubideen urraketan nabarmen bat ematen dena, maiz entzuten dugu, Europaren hegoaldeko mugetan ematen diren beroan itzulketa horiek edo, hori Lapurdin eta Gipuzkoan gertatzen ari da, denok gara horren lekuko, tokiko instituzio eta eragile guztiek ere salatu duten errealitate bat da, eta mai inguruaren zentzua zen, Irundi Baionarako bideorik gutxienez ez, pasabide seguru bat edo eraiki beharko litzateken. Adostasuna gonbidatuen artean erabatekoa zen, horren inguruan, hor arazoa da eskuminak estatuarena direla. Eta orduan, mai inguru horretan ere, nabarmentzen zen, buru jabetza falta horrek, ze mugapen suposatzen den azkenean tokiko erakundeak, tokiko eragileak, berdin Eusko Jaurlaritza Nafarroko gobernua eta Euskal Elkargoa, edo Akitaneko erregiari berari ere begiratzen baldin badiogu, pasabide seguru hori eraikitzearen alde edo leudeke, baina estatuena da. Afera estatuena da eskumena, eta horre nabarmentzen zuten, gonbidate ugarik, buru jabetza falta horre nola ikusten den, tokiko eragile eta instituzioen artean egon daiteken adostasunezko politika bat ezin delako garatu. Ez da gainera horre batetik hautetxeak eta bestetik etorkinei laguntza eskaintzen dieten elkarteko kideak batu zenituzten. Eta hain zuzen ere diozunaren ariari jarraiki, galdetu diogu Goizerri, ea somatzen zuen elkarrizketa horietan, ea behar besteko garrantzia ematen zaion erakundeetan auzi honi. Beraz, ikusten dugu, duela 2 urte hasi zen egoera honek gora bera frango izan dituela, eta denbora bat behar izan da kontzientzia hartze batentzat, eremu batzuetan, elkarte munduan noski erreakzioa eta egokitzapena bere alakoa izan zen, herritarrek erantzun baitzieten lehen larrialdi egoerei, bai Irunen eta bai Ipar Euskal Herrian, baina pixkanaka politikoek ere, erakundetako ordezkariek ere, neurri hartu diote arazoari, eta ikusi dugu, Inigo Urkullu, Jean-René Etxegarai, baina baita Alain Jusse bezalako ordezkariek,
ekimen publikoak egin dituztela, gutunak igorri dituztela, eta lan horretan, interpelazio lan horretan, Hendaiako eta Irungo alkateek, lehen mailan edo lehen lerroan diren alkateek, bizkortasun bat erakutsi dutela, erreaktibitate bat, eta gero etorri dira beste mailatako interpelazioak, baina gaur egun giltza dutenek, egoera horren giltza dutenek, frantses estatua da eta Europar Batasunan finkatzen baitira migrazio politika horiek, eta gero frantses estatuak mugatzen baititu pasabideak eta kontrolak areagotzen baititu. Hortan, badakigu ari direla elkarrizketak izan direla Bartzelonan elkartu direnean Macron eta Sánchez, prefetura ari dela lanean beste kontrol mota batzuk egiteko, ikusiko zera bakitzen duten, baina pentsatzen dugu aldaketa batzuk prestatzen ari direla. Urruñako erreakziotik eta Naizterrateko Donostiako erreakziotik zabaldu zenuten mai ingurua bera, luze joan zen, ezin genezak hemenez, guztiari erreparatu. Hala ere, eta lehen xabore aipatu dituzu ez, bertan hitz egindako gako batzuk eta bar, naiz irratian jasotako dagokienez, bada azpimarratuko zenukenik izan ere askotan sentipenez eta ere ez, badute gai hauek, agian zerbait gehiago muidu zizuna. Bai, hor, azkenean parte hartu zuten artenean, ez, euren bizipenetik ere, oso ikuspegi, bizipen ezberdina ziren, ez, Irungo Harrera Sareko ordezkariaren hautan ikusten zen impotentzia bat ere tokiko instituzioekiko, ez, aipatzen dugulako eskumena estatuena dela, tokiko instituzioek ordea, badute harrera hori egiterako garaian, ez, bai dituzte eskumenak, lan egiteko bideak, bai udaletxeek, bai kasu honetan jaurlaritzak, eta hor, bazen kritika zorrotz bat Harrera Saretik egiten zena, guk hitz egin dugu tarte honetan ere, ordezkari instituzional ezberdinekin, eta ez, falta zaigun Laster argitaratuko dugun aletan adibidez Irun eta Hendaiako alkateekin hitz egin dugu ez, eta Irungo alkateak aipatzen du ez, 2018ko udaran izan zenean ordura arte ikusi gabeko iritsiera bat eta agian pixat berandu ibili zirela erreakzionatzen, aitortzen du hori, gero badira, ez, beti izan dira Ikamika Iturri, adibidez Irungo Hilandera Sene Gurutze Gorriak harrera egiteko dituen irizpideak batzuetan zurrunegiak, utzi dituenak migratzaile batzutan kanpoan gauean, izan da Harrera Sarearen salaketetako bat, eta hori ere mai inguruan atera zen, ez? Gero, Fernando Barran eta Itzaskun Bilbao europarlamentarien kasuan buru jabetzarena nabarmenduko nuke, azkenean estatuen Itzaskun Bilbao europarlamentariak aipatzen zuen, ez, Europar batzordeak ezartzen dituela gehienean migrazio politikarako ardatzak edo, hor estatuen ordezkariak biltzen dira, eta azken batean, estatuen esku dauden politika horiek, eta gero, Iker Barbero zuzenbide doktoreari izan genuen, eta beran nabarmentzen zuen kontu batez, berak azaldu zuen, legez ez, mugaren kudeaketa hori nola egiten den, bai podcastean eta reportajetan ere ikusentzulek entzunalko dute, muga bat zer den, Schengenen baitan ze salbuespen dauden mugako kontrol horiek ezartzeko, baina bera ere iristen zen, ez, ondori batera, azkenean legea zarago borondate politiko baten kontua da, ez, erabaki politiko batzuk dira hori baldintzatzen dutena, ez, eta hor egon daiteke gakoa. Egia dena da hor, Goizedarrek ere aipatzen zuen, ez, eta Irungo eta Hendaiako alkatek aurreratu digute, eta Kotxe Zenarroren elkarrizketan Laster aste honetan bertan argitaratuko dugunean, prefeturatik esan diete, Hendaiako alkateari esan diote, Laster aldaketak egongo direla, bereziki itxita dagoen abenidako etorbide zubi horrena, ez, gaur egun itxita dago, eta aldaketak egongo direla, aurreratu diote. Gu Espainiako gobernuaren Gipuzkoako ordezkariarekin ere izan gara, Guillermo Etxenikerekin, eta hark ere hori aurreratu digu. Bartzelonan egin zuten gaiur hori, Macronek eta Sánchezek, hor aipatu zen gaia, eta orain apirilean Parisek berez luzatu beharko luke beste 6 hilabetez, edo eten, mugen itxiera paso horiek, eta orduan
agintari instituzional hauek diote irekiko dituztela orain itxita dauden mugak. Baina, bai Macronek Bartzelonan nabarmendu zuen eta bestelako informaziorik ez dugu, irekioira hori, buen pasabideen irekioira hori emango dela, Espainiar eta Frantziar polizien arteko brigada misto berri batzuk edo sortuta. Alegia, txura guztien arabera, apirilean ikus genezake agian, orain itxita diren pasabideak irekita, baina horiek irekiko dituzte zurientzat, beltzentzat behar bezain itxita daudela ziurtatzen dutenean. Alegia, polizia kontrolak areagotuta irekiko dituzte pasabide horiek. Orduan, guk lan honetan landu dugun gaiari dagokenez, migratzaileen pasabideari ez dirudi egoera bere alakoan konpontzeko inolako itxurarik duenik, alderantziz, pasabideak normalizatuko dira bertakoentzat eta zeiltzen jarraituko dute bertakoak ez direnentzat. Galdera bertsua indiogu Goize Derri, ea Media Baskeko saio horretan zerra azpimarratuko lukeen. Beraz, lehen aldikotz elkartu genituen departamentuko, herri elkargoko eta herri mugimenduko ordezkariak, eta oso momentu interesgarria izan zen, iduri duelako ez dutela hainbeste ohiturarik elkartrukatzeko, esperientziak elkartrukatzeko eta batez ere ezagutzak, eta ikusten zen, agertzen zen momentu horretan behar bat koordinatzeko haien ekinbidea, bakoitzak bere aldetik erantzun bat ekartzen baitu arazoari, ekartzen baitio, eta azkenean ez dute giltza etorkinen arazoa konpontzeko, baina bai baituzte erantzun batzuk. Eta hori agerian gelditu da, departamentuak, herri elkargoak eta elkarteetako ordezkariak zioten prest zirela pasabide seguru bat segurtatzeko, main inguruan ezartzeko, eta pentsatzot hori izan dela gehien ekarri duena gure main inguruak. Horrez bain, aipatu zulenago ere nola naiz erratetik podcast ezberdinen bitartez, egin duzuen ekarpena proiektura begira. Eta hor, bost eta latera dira dagoeneko, zuk zeuk aipatu berri duzu ere bi faltan direla hor, hainbat gai aipatu ditugu, bada hor besterik ez dakit, agian jendeari gehiago zirrara sortu ez dakenik edo. Ni esan nuke gogorren lehen atala dela, bide galduak deitu dioguna, hor gogoratzen ditugulako, Irun eta Hendaiarteko muga horretan hil diren gutxienez 8 pertsonen izenak eta bizipenak euren gertukoen testigantzekin eta euren bidaiaren xehetasunekin. Eta dudik egin gabe, lehen atal hori, da alde horretatik ez, inpakto gehien edo egin dezakena. Gero, orain ostegun honetan 6. atala emitituko dugu, estrenatuko dugu, goizean naiz irratean izango da hori 10:00 aurrera, hor Lapurdiko harrerari begiratu diogu, berriki ikusi dugu, uste genuen pixkat geratu zela hori, baina pasaden astean berriro ere, Frantziako poliziak elkartasunean lanean ari direnen aurkako operazio bat egin du, gainera baditu detaile berriak, orain arte ikusi gabekoak, ze kasu horretan arratsalde baten atxilotu zuten bat, gau guztiak komisaldegian pasa eta goizean goiz, 6etan bere gertuko beste biren etxera joan, etxean miatu zuten, eta hor badira detaile berri batzuk, ez dakigu urtarrian Baionako suprefetuan kargu aldaketa izan zen, ez dakigu horrek zerikusirik izan dezaken edo ez, baina bada aldaketa bat, aspaldian olako operaziorik etzen, eta ostegun honetako saioan justu landuko dugu 6. atal horretan Lapurdiko harrera hori nola egituratu den, oso nabarmena izan da, Urruñan bereziki eta Urruñaren bueltan 2018 inguru horretatik gora nola poliziaren presentzia izugarriara gotu zen, militarrena, eta azkenean pixanaka jendeak kalean ikusten zuen poliziaren presentzia izugarria eta aldi berean jende asko erdi galduta bidea egiten, ez? Eta horra hasi zen espontaneoki laguntza bat antolatzen, espontaneoa zen hori pixkanaka saretuz joan da, eta 6. atal honetan ezagutuko dugu, Urruña inguruan sortu den sare herritarra, elkartasun lan horretan ari dena, baita instituzioek jokatu duten papera, hori lehen Irungo harrerarekin ere antzeko zerbait egin genuen, 3. atalean uste dut, entzun aldela. Podcasta itxiko dugu, ostegun honetan atal horrekin, Lapurdiko harreraren atal horrekin,
igandean izango litzateke azken atala, kasu honetan planteatuz bide berriak, bukatu nahi izan dugu beste bizipen batzuk kontatuz, 3 historirekin, Amadu, Abdu eta Nadex ezagutuko ditugu igandeko azken atal horretan, dira 3 migratzaile bidean zijoazteanak, eta zirkustantzia zehatz batzuengatik azkenean gurean geratu direnak, bide berri bat abiatu dutenak, euren oztopoekin, baina ezagutuko du nola abiatzen diren bide berri horiek. Ezetan ere, atal hauekin, 7 atal hauekin, azkenan ez, bidaia bera bada irudikatu duzuena. Bai, hori da egin nahi izan duguna, azkenean terrenoko lanen ere, bereziki Egoi Belategi eta Ximularren lankideek hori bere egin dute, bide hori egin dute askotan, Irun eta Baiona arteko bide hori askotan egin dute, askotan egon dira Irungo Harrera Sareko gautxoriekin, arropategikoekin, goizero 10etan San Juan plazan biltzen diren aholku lantaldekoekin, askotan egin ditugu bideiak autoz, migratzaileekin, Baionara arteko bidea, pausa zentroan askotan egon gara eurekin hizketan, instituzio denekin hitz egin dugu, Espainiako Gobernuarekin, Frantzikoarekin, Eusko Jaurlaritzarekin, Nafarrokoarekin eta Elkargoarekin, departamentuarekin. Orduan, jaso ditugu migratzaileen hautsak, eragile sozial eta elkartasun sareetan ari diren voluntarioenak eta instituzioenak. Eta ikusi dugu tokikoen artean badirela giza eskubidekiko oinarrizko puntu komun batzuk Paris eta Madrildik ez direnak modu berean ikusten ez, eta hor bada arrangura bat eta podcasta bada bide bat titularretik harago bizitzeko, hor dauden milaka bizi hori tokatu zain milaka pertsonen bizipen horiek gertutik ezagutzeko ez, eta gure interes nagusia hori ere bazen. Hau guk egunero titular asko ematen ditugu, denok eta bide denok, eta gehienean ez da tarterik izaten hortik harago begiratzeko, eta hontan titularren atzean dauden pertsonak erakutsi nahi genituen. Ez baina horrek ere badu bere biziko garrantzia, eta artikulu ez ordea, Goizerri galdetu diogu, zer diozkun? Bai, Mediabazken artikulu asko eta asko publikatu ditugu, inoiz ez bezala, badugu atal berezi bat bideak gai honi buruz, eta nik nabarmenduko nituzke 2 artikulu, bat da Nadezen adibidearena edo esperientziarena, emazte horrek baitu 2 haur eta etorri da bakarrik 2 haurrekin onera, eta gaur egun ezjakintasun handi bat dauka bere egoera administratiboan. Bestalde bada beste gai bat lantzen duguna, eta da trenbideetan dagoen egoera, polizien kontroletatik iesi joaiten diren etorkinek, bide hori hartzen baitute, trenbideen bidea, polizien kontrolak saiesteko, eta ikusi genuen duela hilabete zonbait ziburun istripu bat izan zela, eta etorkin batzuk hil zirela tren azpian, eta guk jasotzen dugu artikulu horretan trenetako txoferren bizipenak, kezkak, eta nola egoera horiek saiesten alko litzateken aipatzen digute. Beraz, horiek beste artikulu askoren artean lan zinez aberatsa egin baita, anitza, ukaldugun denbora luze lantzeko denbora horri esker. Osoa da erabatez planteatu eta mahai gainean jarri duzuen proiektua bera, aipatu dituzu, arrangurak aurkitu dituzue diskurtsoen artean, arazoak zabaldu egin dituzue, baita agian, irtenbide posibleak planteatu ere bai, eta hor, egia da, azkenaldian gai honekin lotuta, badena atzerritarren legeen bueltako oihuak ez asko altxatu dira, hemen ikusi genituen agian martxoaren 8 baitan hegoaldean, eta Ipar Euskal Herrian, eta bereziki Frantzian orain reforma ere etorriko delako, horren bueltan ireki diren informazio, edo zabaldu diren informazio guztiek egoeraren okertzea dakarte bere horretan, egon zareten jendearekin, eta haulandu bitartean ez duek ere sentituko zenuten zer nolako giroa somatzen da? Ez da... Gu egon garen guztiekin ez da aurrikusten, ez dute aurrikusten, oberako aldaketarik. Egia hor badira oso posizionamendu ezberdinak, baina zirkustantzialak agian, Espainiako agintarien kasuan,
bide librea eman nahi diete, askotan eskutatzen duten iritzia da, bide libre eman nahi dietela alde egin dezaten bertatik. Eta frantziar agintarien kasuen ez duten nahi bertara heltzerik. Orduan ikuspegi horretatik garatzen dituzte, baina egia da ikusten ari garela. Podcast honeten trailerren aipatzen dugun Macronek izan zenean Nizako azken atentatua gero Kataluniako mugara joan zen eta bertan aldarrikatu zuen Schengen akordioaren refundazio bat bertzuela Europak. Esaten zuen eurek barne mugetan hartu zutela, refundazio horretan urratsak izan zitezkenak, nahiz eta formalki izan Schengenen salbuespen bat, 6 hilabeterako balio duena, baina 2015-etik da hori indarrean 8 urte dira. 6 hilabeteko salbuespen baten mekanismoa erabiltzen ari dena Paris eta bertan aldarrikatzen zen Schengenen refundazio bat, alegia Europaren barne mugen funtzionamenduaren refundazio bat. Hor Dublingo hitzarmenak arautzen du pixeat funtzionamendu hori, bere garaien zen neurri bakarra edo barra ibiltzen zuena zen migratzaile batek asilo eskariak edo alakoak egiteko Europara sartu den lehen herrialdean egin beharko lukeela, gero gehitu zaizkio salbuespenak, zen ideiren bat balin badu beste herrialderen batean eta bata beste, baina hor gogortze baten bidea edo abiatzen dela dirudi eta hori da erakusten digutena, esaten genuen bezala muga orain itxita dauden pasabideak badirudi irekiko dituztela, baina brigada misto horiek, poliziarenak indartutaregian mugak, kontrol horiek zorroztuta. Podcast honetan ikusi duguna ordea ere da, Ukrainako adibide hartuta askok aipatu dute, Ukrainarren kasuan ez da aplikatu Dublingo hitzarmen hori, aplikatu da zuzentarau berezi bat, salbuespenezkoa, eta horrek bide eman du beste modu batera egiteko, eta Ukraina gerratik iesi ziren Ukrainarren kasuan, bai sortu diren mekanismoak, norberaren egokitzeko gaitasunen arabera, estatukide ezberdinetara mugitzeko aukera, eta horrek baditu bi irakurketa, bat okerrago izan daitekeena, beste positiboagoa, Mikel Mazkearan abokatuak ematen zigun podcastean, positibotik izan dezake erakusten duela borondate politikoa dagoenean beste politika batzuk aplikatu aldirela. Ordan Ukrainarekin egin den bezala, zergatik ez egin Siriarekin, aipatzen zuen adibide asko edo denekin, zergatik ez egin mota hortako politika bat. Baina badu alde negatibo bat, Mazkeranek aipatzen zuena eta adi jarraitu beharko duguna nik uste politikoki, eta da asilo eskubideari helduta egin ahalko lukete, hori bera asiloa eskatu. Eta zuzentarau berezi batekin eginda salbuespen lege hori jarri eta ematen du Europak indartu nahi izan duela, ahuldu nahi izan duela asilo eskubidearen gauzapena. Zesta egin asilo eskubidearen bidez, eskubide nazioarteko zuzenbideak onartzen duena eta Europako estatukide guztiek bere egiten dutena, eta ordan ez da aplikatzen asilo eskubidea kasu horietan, eta ordan ondorio bat ere izan daiteke hori ahultzea. Ordan ez otea garenari salbuespenaren izenean oinarrizko eskubide batzuk, asiloarena bezala murrizten, eta soilik salbuespen bidez, momentuko interesen arabera ahalbidetu daitezken politikak egiten. Orduan, migrazio politika nik uste Europan giza eskubideen errespetuaren neurgai oso garrantzitsua bihurtu dela, ze hemen planteatzen ari dena da, denak ez garela herritarrak gutxienez. Garai bateko, pertsonak eta herritarrak bezala ez bintzat eskubide dun herritarrak. Eta orduan, ez baduzu Europar herritartasuna, ez dituzula pertsona bezala dagozkizun eskubideen jabe etzarela. Eta horrek giza eskubideen inguruko ratio oso aldagai oso garrantzitsua jartzen du mahai gainean. Eta esaten diatenez bukatzen jumar gara, beraz sarratzeko. Ez aipatu zunola igandarekin behintzate podcast horiei amaiera emango diezuen, ez dakit orokorrean proiektuari bera itxiera emateko baduztu beste zer pentsatuta? Podcastak 3 bonustrak izango ditu hori ze gehatu zaizkigu kabitu ezineko kontu bat, eta hor, nabarmenduko nuke azken itxira bat emango dion atal bat, bonustrak horietako bat izango dela Oiana Galardi Irungo Harrerasareko voluntario bat egindako elkarrizketa, oso historio berezia duena, pertsonalki berak ere, bikote Afrikan, eta oso bizipen pertsonalek izan dituena, eta oso engaiatua dagoena elkartasun ekimen hauetan, eta
bere bizipena guztu zer pentsatu handia emango dela jende askori. Honekin hemen utzi behar dugu elkarrizketa, mila esker gaur gurekin izatearren, sarean dugu guzti honetan sakontzeko eta irakurtzeko eta entzuteko aukera, beraz eskerrik asko ere ez egin duzuen lan potolo honengatik. Eskerrik asko, zuei, nomen berri metearen. Eta horrela iritsi gara albisteakaren bukaerara, besterik ez gure aldetik, horiek izan dira gaur eguerdiak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro, 11 puntos atarean daudela eskuragarri. Gero arte.